Inportantea da Google kontua ondo kudeatzea eta jakitea zer aldatu ahal dugun eta ze aukerak jarri ahal dizkiogun. Hemen daukagu gure kontuaren sarrera. Sakatzen badugu ikonoan, izenaren ikonoan, agertuko zaigu gure konturako sarrera. Hemen kudeatu Googleeko kontua. Egingo dugun lehenengo gauza izango da hizkuntza aldatu. Horretarako sakatu eta orain hizkuntza aldatuko dugu. Baina aldatuko dugu hizkuntza aplikazio guztietarako. Gure Google kontuaren hizkuntza aplikazio guztietan erabiltzeko. Driveen, Gmailen, Classroomen eta abarrekotan. Horretarako joango gara datos eta personalización eta jaitsiko gara hizkuntza aurkitu arte. Hemen daukagu hizkuntza, ikusten duzuenez nik gazteleraz daukat, baina orain egingo dudana izango da bilatu euskeraz jartzeko. Sakatu hor agertzen den gezi txiki horretan, eta hor agertzen da añadir otro idioma. Gainean sakatzen badugu, bilatuko dugu euskera. Euskera sakatu eta selekzionar. Baditugu bi hizkuntza orain jarrita, gaztelera eta euskera. Baina lehenetsia, arkatza dauka hemen, gaztelania da. Jarriko dugu euskera lehenetsi moduan eta horretarako gezian sakatuko dugu, gorantzako gezian. Aldatu egin da eta hemen daukagu orain euskera lehenetsia eta gaztelera bigarrena. Horrekin atzera egingo dugu eta ikusiko dugu ja nola aldatu den hizkuntza eta euskeraz daukagu dandana.